Euskararen kontuak orain. Euskararen normalizaziorako egungo diskursoan badira hainbat esparrutan esaten dutenak diskurso hori eredu bat, molde bat agortua dagoela. Behar du euskararen normalizazioak beste ikuspegi bat eta bultzada berri bat. Nahi duzuenak, hasi? Ni hasiko litzateke, arlo horretan guk ere konpromiso zehatzak hartu ditugu, ez? Konpromiso zehatz bat izango litzateke, datorren legealdi begira erabileraren arlo horretan programa berezi bat martxan jartzea, eta batik bat gazteei lotua. Guk uste dugu, euskara kalera eramatera, eskolatik eramatea ezinbesteko dela, eta une honetan euskara dukan erronka nagusia hori dela. Esaten dugu askotan, gaztetxoek eskolan bai, baina gero kalera irtetzen direnean erdera jotzen dutela, eta hori ez da gaztetxoen kontu bau, garri, guztot guztiek daukagun huts bat izan daitekela, ez, gizarte osoa daukana. Beraz, une honetan, euskarak daukan erronka nagusia izango litzateke kalean erabilera, eta biztan da baita ere familietan. Baina diskurtso berri bat behar da, edo aipatzen dudana galderan. Diskurtso berri bat behar da, hain zuzen ere, urrats hori egiteko, oinarrizko zutabeak ongi ezarri behar direlako, eta segurunez berrezarri behar direlako. Ejemplu bat jartzen dugu. Gaztetxoek kalean euskaraz egiteko registroa behar dute. Eta registroa izateko, ezinbestekoa da ikusentzunezko eta interneteko edukiak ere eukitzea euskarazko presentzi geroz eta handiago bat. Eta ez daukaten gune honetan, tamalez. Zuek komunikabideek, euskaraz komunikabideek badauko zuek protagonismo hori, baina une honetan desoreka izugarria dago edukien sorkuntzaren ikuspegitik, bat ipat aisialdeko edukietan. Guk uste dugu Tabakalera proiektuak protagonismo handia behar duela ikusentzunezko konteniduak eta produktuak sortzeko gune honetan. Eta hartzen dugun konpromisoa da, eraikina bukatu, baina bihotza kokatzea ikusentzunezko euskarazko konteniduen sorkuntzan Tabakaleran. Eta horrekin eragitea euskal kulturari modu zuzenean bultzatzeko kontu hori eta baita ere gaztetxoen erregistroa egokitzeko kalera. Xavier? Bai, zure galdera izan da behar du euskarak bultzada gehiago? Bai, zalantzarik gabe. Zeren gaur egungo... Bultzada eta diskurtso berria. Baita. Zein da gaurko egoera? Ezagutza nahiko txukuna da Gipuzkoan, 160-tik gora dago, beraz, herritarren bi herenak edo euskara ezagutzen du, erabilera oso urrun dago ezagutza mailatik. Erabilera areagotu behar da zalantzarik gabe. Nola egin daiteke hori? Bueno, bat, euskara prestigioa erabiliz. Adibidez, lengo astean, Gaizka Garitanok, Almerian, egindakoa, nik uste oso txalogarria dela. Hori egingo bagenu, Gipuzkoako politikari guztiok, Gipuzkoako kirolari guztiok, Gipuzkoako kulture referentzi guztiok, beste erabilpen bat, beste mota bateko, askoz areagoko erabilera izango luke euskerak. Eta hortarako, zer egin dezakegu eta zertan laguntzen du neurri zehatz batekin. Bat behintzat, doan ikasteko aukera eman behar zaio, hori nahi duen Gipuzkoar guztiei. Gaur egun, horren ahalmena, kompetentzia berez beste erakunde bat du, Jaurlaritzak du, baina Jaurlaritzak ez du bermatzen, Gipuzkoar batek euskaraz ikasi nahi baldin badu, hori doan egiterik. Eta uste dut, gutxienez, hori egin beharko litzatekeela. Jaurlaritzak ez badu egiten, guk egingo dugu, ordez, baina berez, Jaurlaritzari legokioke hori egitea. Gutxienez urrats horiekin eta euskararen erabilera areagotuz, Gipuzkoa euskaldunagoa bihurtuko dugu. Doakotasunaren kontu horretan nik batez txiki bat, nik oso garbi daukat, doakotasunak ekartzen duela baita ere ziurrenik egin behar den esfortzuari garrantzi nahikoa ez ematea. Eta hori, askotan esatu dute, horrelako kurtsuetan eta ibiltzen direnak. Ez bakarrik euskararen arloan, baizik hainbat prestakuntza arloetan. Doakotasunak ekartzen duena da, garrantzia kentzea hor egiten den esfortzuari eta hor egiten den implikazioari. Eta nik uste dut, kasu bereziak eta behar bereziak dituzten pertsonei laguntza bai, eta doakotasuna ere, kasu berezietan bai, baina hori orokortzea, nire ustez, estrategia bestela ez da egokia. Naiz eta ados nagoen, erakunde publikoek eraztu egin behar dutela, dituzten tresna guztiekin euskararen ikasketak eta euskalduntzea jendea. Baina edozen kasutan, nire ustez, doakotasuna ez da egokia, ikusten delako horrekin, zenbait kasutan,
ez dela behar dan bezala baloratzen hor egiten den esfortzua. Listo, Markel, azken replika, 10 segundu. Kuriosoa da, Gipuzkoan doakotasuna ez da estrategia egokia, baina Espainian, espainola ikastea doakoa da. Frantzian, frantzesa ikastea doakoa da. Eta Argentinan, euskera ikastea doakoa da. Eta Gipuzkoan ez. Eman dezagun urratsa, bai Gipuzkoan, bai Araban, bai Bizkaian, eta baita Nafarroan ere, bi urte ez dagoen euskera ikastea doakoa. Kantitatik ekonomiko txiki bat ipintzeak beti egartzen du baitaren implikazioa gehiagotzea. Beste gauza bada, ezinezkoa izatea kontu hori, eta ekarpen hori baino. Pixka bat ekartzeak, nire ustez lagun dutzen du.